barnon noten itzenik, joan zinen festetara. Gaur festa egitera etorri gara. Zuek ere gogorik baduzue? Zuokin guztiokin festari hasiera emateko? Txirri zamaltzaina. Zuberoako maskaradatik zuzenean etorria. Xeledon, Etxeberria egin duk, xeledon, balkoia lehion. Mirri ez dida nire aurkezpen dantzaren bukaera egiten utzi, Kontxo! Balaxai, Neuk bukatuko diat? Ezeidoaz batera, bata edo bestea, zoratu eginda. Gozatar lojua, ezeidoaz batera, bata edo bestea, zoratu eginda. Ara nola torren, ara, gure Marijaia. Txiribijaia, ojo, Ikbaldakin, aste nagusia amaitutakoan, Marijaia erre egiten diatela. Baina, nola jango diate ba Marijaia, Txiribiton? La barbacoa, como me gusta, la barbecue, la barbacoa. Hau Baiorki, bihotzean gurekin! Adiskidok, ikusten duzuen bezala, Euskal Herriko pertsonaia ezberdinen tankeran mozorratu ditugu geure buruak. Ni adibidez, Zuberako zamaltzain naiz. Mirri, Gasteizko Zeledon. Xeledon, Etxeberria egin du, xeledon, balkoia lehion. Xeledon, Etxeberria egin du, xeledon, balkoia lehion. Eta Txiribijaia! Martxa! Gozatar lojua, ezeidoaz batera, bata edo bestea, zoratu Mirri eta Txiribiton, barkatu, ederki atera zaizue desfilea eta erakustalditxoa. Baina utziko diazue azalpenarekin jarraitzen, mesedez? Bai, hasi berriro. Lagunok, mozorragoen bidez, Euskal Herriko festak ezagutuna ditugu. Jaiak, bai? Jaia! Txiribijaia! Gure Marijaia, Bilbora etorri da, aste nagusia. Balkoia lehion. Marijaia bera, gure Marijaia, Bilbora etorri da, aste nagusia. Marijaia bera, gure Marijaia, Bilbora etorri da, aste nagusia.
Ai, buru handiak! Socorro! Ai, buru handiak! Horbera txikitan! Ai, lagundu! Laguntza! Ai! Tontola piko parea! Sinetxe induzue, ikusi duzue nolako kakatiak diren Mirri eta Txiribiton. Te. Kakatia zein. Ne, supermerre. Bai. Hoxe da kakatia izatea, ez da? Eta ikusi duzu, xarpegi jarri duen? Ni berri ise, munduko valientena naiz. Bob Esponja baina ausartagoa naiz. Tira, Mirri, utzi ditzagun arrokeriak alde batera, mesedez, Provokatu egin nauzu, Ea, orain norden gai. Supermirriri, susto egiteko, oier, Susto egingo diazu, ea. Etzea atrebitzen, nora eta manez, laia, insusta. Nahore, susto. Sustoan iskabaina mirindatuta etorri beharra zegoen. Ea, nor nahi susto eman, saiatu. Venga. Mara, venga. Bueno, tira, ez da gaizki, baina... Ea, Telmo, Peru, fundamentu pixka bat, meses. Saiatuko alera denok elkarrekin, ea lortzen duzuen niri susto egitea, ze horrela bestela. Bat, bi eta 3. Ai, ze sustoa, kasi atzera erori naiz. Zuzendu gure oinak, entzerrotan etorri San Fermin! San Fermin! Mirri ausarta! Txalabero bat! Triste nago! Oso triste nago. Super triste nago. Jopelas. Ez dago eskubiderik, ona etorri nahi xeledon moñoña jantzita eta denek niri barre egin didazue. Tira, Mirri, ez adi horrela jarri, txantxa txikia besterik ez duen izan, festa giroan murgiltzeko ez da. Baina festak aldira orduan, Nola, xerratik? Ba, nik ere etzekinat, ba? Bart, non egon nintzenik? Bart non noten itzenik. Baionara joan zinen, Zertara? festetan ondo pasatzera. Egunez musika ugari, zezen suzkoan abari, soinu eta txispaz dantzari. Bart non noten itzenik. Bilbora joan zinen, Zertara? aste nagusi ospatera. Aimari jaia hor dator, gora besota zangoak, hau da musika zoroa. Bart non noten itzenik. Donostiara joan zinen, Zertara? tamborra da jotzera. Han
Sukaldariak plazan, hasi gau ez tarrapatan, egunez jotak edantzan. Barnon noten nintzen ni, Maulera joan xinen, zertara? maskara dantzariera. Anitziazi aitzindarik, oiukapu jame hori, txorrotxakoitik kantari. Barnon noten nintzen ni, Gasteixera joan xinen, zertara? Blankaren festak ikustera. Zedeloni ongi etorri, blusekin algaran jarri, gautagunez irrita irri! Barnon noten nintzen ni, Iruñara joan xinen, zertara? San Ferminetan goxatzera. Festa bezperean riau-riau, zezenak harrapatuko hau, gora txaranga rikitirrau! Barnon noten nintzen ni, Joan xinen festetara. Eskerrik asko, kofelas. Aizue lagunok, zuek ezagutzen alduzue, buru handia. Noski, txiriton buru handia, ez da? Ibai buru handia. Hau, Donostiako danborradako pertsonaia famatua da. Eta entzun duzuen hau Donostiako martxa da. San Sebastian egunean donostiarrasko danbor jotzaile bilakatzen da. Hiriko aspaldi kontuak umorez gogoratzeko. 19. mendearen hasieran Donostia militarrek hartua zuten. Eta horri burla egiten diote. Atxapan, patxun, patxan, patxalo! Aratxan, tximpun, patxin, tximpan! Atapatatxun! Mirri eta Txirbiton oso ilustratua geratu zaizu, eskerrik asko. Baina azalpenarekin jarraitu nahiko nuke, historiarekin jarraitu nahiko nuke, mesedez? Patxun! Patatan, patxira! Txapun, parabapa, txun, parabapa, txun, patxun, patxun, pipi! Txun, parabapa, txun, parabapa, txun, parabapa, pu, pipi! Txun, parabapa, txun, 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 parabapa, pu, pu! Txun, parabapa, txun, parabapa, txun, parabapa, txun, papan! Pan, paraban, pan, paraban, pan, pan! Txis, pero! Paraban! Txispero, pipun, txispun. Tira, adiskideok, soldadu inozu ez gain, bai, bestelako pertsonaia batzuk, garai hartako pertsonaia batzuk ere gogoratzen dira, bai, adibidez sukaldariak, bai, kantinerak, bai. Yo soy la cantinerita, niña bonita del regimiento. Ya soy la cantinerita, niña bonita del regimiento. Hola. Caca. Ve. Neko. Txiribitan, sukaldari. Baina zer da, baina... Shu. ¿Cómo te quedas? Mirri eta Txiribiton alde egin hemendik derrepentean, mesedez? Bye, Goodbye, Goodbye, everybody. Oh, yeah. Ai, ama. Adiskideok, danborradan gidaria, danbor nagusia izaten da. Ta eskuan makil eder eta polit bat eukitzen ohi du, bai? Eta berak musikariak, danborrariak, kupelariak eta urketariak denak berak koordinatzen ditu.
Mirri eta txiribiton, mesedez. Zuzendaria pertsona serioa behar du. Eta musika eta erritmoa ongi menderatzen dituena. Beraz, ekarri makilak. Ez. Mirri eta txiribiton. Danbor nagusiari, obeditu egin behar zaio. Beraz, ekarri makilak. Ez. Baina, Mirri eta txiribiton ez duzu ikusten zenbat jende dagoen hemen? Ez utzi horrela gure lagunen aurrean, mesedez? Ekarri makilak. Ez. Zuekin ezin da! Ez. Baina, Mirri eta txiribiton ez duzu ikusten triste nagoela? Pisporreo gutxiago. Ai, txirri gaixoa ez da enteratzen. Entzun ondo, Alla kinkirrinera, alla xamurrera, txirri plaza berriko, girari beste aldera. Horixe, ala kinkirrinera! Alla kinkirrinera, alla xamurrera, txirri plaza berriko, girari beste aldera. Alla kinkirrinera, alla xamurrera, txirri plaza berriko, girari beste aldera. Nere aita kamari gona gorrilla ekarri, nere aita kamari gona gorrilla ekarri, berriz ere maiteko dio nere aita kamari, nere aita kamari gona gorrilla ekarri. Baserritarrak eragu, ezin gentzake ukatu, baserritarrak eragu, ezin gentzake ukatu. Baina kaletarrak besinongi, baina kaletarrak besinongi, soinua jotzen dugu, soinua jotzen dugu. Epa, haupa dalosa! Alla kinkirrinera, alla xamurrera, Mirri plaza berriko, girari bestaldera. Alla kinkirrinera, alla xamurrera, Mirri plaza berriko, girari bestaldera. Ya viene la reina mora, cayéndose la atorra, ya viene doña Tomasha con el abanico a casa. Alla kinkirrinera, alla xamurrera, Mirri plaza berriko, girari bestaldera. Alla kinkirrinera, alla xamurrera, Mirri plaza berriko, girari bestaldera. Eskerrik asko. Ai, ama. Santo Tomaseko feria, txorixua eta ogia, lapurrak ibiltzen dira, ireki ondo begiak. Sautzen duzue, Santo Tomas festa? Jopelas, nire gustokoena da! Txorixoak, txistorrak, non nahi, taloak, ogia... Norbaitek txorixoa ekarri du? Ogitarteko bat, akaso? Hemen usaia dago, Ai, suena da? Norbaitena da? Ai, txiribitonena izango da? Ai, bueno, ai, berdin da! Nik aurkitu dut
Eta niretzako da, horrela da legea, horrela da, niretzako da, Bai, bai. Bai. Nik aurkitu dut eta kitxo, Baina badakizue gauza bat, niri gaztarekin gustatzen zait. Beraz gazta bila joango naiz eta etorriko naiz eta zuen aurrean jango dut. Bai, txiriton, hemen geratuko nauk begiak itxitak geldi, baietz, txiriton, lasai. Bai. Baina, zer gertatu duk, txiribiton? Txorixo talo ederra prestatu didak eta norbaiten lapurtu indik? Zuek izan altzarete, Kati, zuizatzera? Leire? Nik hemen txorixo usaila aste ikusten dut, Ez? Non? Egon, txiribiton! Ideia bikaina izan duk! Detektibe lanak egingo dizkiago, txiribiton. Ni Txirri Holmes izango nauk, eta Txiribi Watson. Guazen txori aurkitzera. Jan, ala ez Jan, horixe da kontua. Zer uste duzue dena jan behar dut, eta dieta pikutara? Badakizue zer egingo dugun? Beno, gazta utziko dut, baina taloa niretzat. Gero arte! Ai, kontientzia! Nolako asaren, Beno, taloa jango dut, eta kito ez da inbeste, Igual, bai. Txiribiton! Elemental! Bai, barkatu txiribiton, txorixo hori aurkitu behar diago, bai. Aizue, zuek hemen egon zarete ez da? Eta ikusi alduzue txorixoa zuek. Mirri izan da? Benetan? Ikusiko du kaskajorrek, zuek lasai. Erabakita dago, jan egingo dut eta kitxo, aizue, festa eguna egun batean izaten da eta kitxo, Mirri! Nor da? Zure kontzientzia naiz, Mirri! Nire kontzientzia? Bai, eta egitera zoazene hori ez dago ondo! Ez dago ondo, egingo dudana, orduan ez dut jan behar? Ez, talo hori lapurtu egin duzu! Aurkitu egin dut eta denok ikusi duzue, ez da, manez?
aurkitu egin du. Gezurra! Gainera zure lagun Txiribito ni lapurtu diozu! Baina, bueno, nek ez nekien ziur, Txiribitonena izango zenik. Kontu zibili! Begira zer gertatu zitzaion talo bat lapurtu zuen azkenekoari! Talo erraldoi bihurtu zen! Baina hori ezinezkoa da, ezta? Hori txorakeria galanta da. Zein gertatuko zaio hori, Zein gertatuko zaio. Ezinezkoa, txorakeria galanta. Hago, Txiribiton beste bat daukat. Jan talo potolo. Bai, arrazoi, Txiribiton, Mirri benetan izutu duk. Aizue, zuek lagunduko dira Mirri animatzen? Mirri suspertzen? Bai? Pintxo abestia ezagutzen duzue? Bai, egingo dugu denak. Mirri, gure laguna data. Mirri, lagun polita. Bai? Dena batera. 1, 2 eta 3. Mirri, gure laguna data. Mirri, lagun polita. Oso ederra naiz, gainera txintxoa, denek maite naute, tanik denak ebai. Bertsoa, Tira, Mirri, asko maite hau, baina ipiskat animatu eta hori duen hori gora etortzea, Aparra ematen duen. Bai, eta ikxapa ematen duk, Bai, arrazoi. Baina denak batera, pintxo! Etxalo hiei! Pintxo, gure txakurra data. Pintxo, bere izena du. Pintxo, gure txakurra data. Pintxo, bere izena du. Txuri beltza data, ez du koska egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Txuri beltza data, ez du koska egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Pintxo, gure txakurra data. Pintxo, bere izena du. Pintxo, gure txakurra data. Pintxo, bere izena du. Belarriak luze, isatxa jostakin, kalera irteteko beti presarekin. Belarriak luze, isatxa jostakin, kalera irteteko beti presarekin. Pintxo, gure txakurra data. Pintxo, bere izena du. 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 Aizue lagunok, festa egitea ongi dago, ezta? Baina atsedena ere oso garrantzitsua da. Eta nik, bi lagun hauek, bi kalamidade hauek hemen ez daudela aprobetxatuta, kuluska txiki bat egin nahiko nuke. Beraz, zuek isiltasuna mesedez. Atsedena, nekearen ordainik onena.
atsedenak behar du berea. Mesedez, isiltasuna. Atsedena, nekearen. Ecstasy, extano, ecstasy, extano, ecstasy, extano. Esta me gusta, me la como yo. Txiribiton, baina ez alduk ikusi lotan nengoela, kontxo. No, sí, sí, no, no, sí, sí, no, sí, sí, no, sí, no, sí, no. Txiribiton, alde egin hemendik derrepentian, Chiquitán, chiquititán, tan, tan, que tumban, que tepe, tepe, tan, pam, pam, que tumban, que pin. Ai, hau pazientzia. Zuek ez jarraitu, mesedez, mozolo honi. Ai, xiltasuna, mesedez, bai. Atsedena, nekearen ordainik. Mirri, lasai. Tira, gero beste bat erosiko. Mirri, lasai. Gero beste bat erosiko dinat. Lasai. Nik ezin dut lasai egon bi hauekin. Ai, mesedez. Isiltasuna, mesedez. Atsedena, nekearen ordainik onena. Churros Arturo, para el que caga duro. Mirri eta Txiribiton. Ez diazue segundu erdi bat ere lasai egoten uzten, kontxo. Txirri, Zer? churro. Baina, txurro emango dizuen nik zuei, txurro. Baina. Txurro, baina. Socorro. Baina. Stop. Txirri, Zer? churro. Baina. Stop. Jopelas. Guk festarekin jarraitu besterik ez genian egin nahi eta. Bai, Mirri eta Txiribiton festa egitea ongi dago. Baina zarata ez. Eta gaur egun herriek zein hiriek zarata orkestra dirudite. Badakizu eze, behingoagatik txirrik arrasoi, Eta besti polita ingo dugu. Zarata orkestra. Gure etxazpian beti burro bat festa, antxeari baita egunero. Zein? Xenba! Zarat orkestra. Zuzendaria, autogidaria. Talaguntzaileak, kamioita motoxaleak. Brum, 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 brum. Gure etxazpian beti burrun bat festa, antxeari baita egunero. Zein? Xenba! Zarat orkestra. Oza nagusia, udaltzainen sirenak. Ta kontra kantua.
orduan, ambulantzien ordua. Popi, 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 popi. Gure etxazpian beti burrumba festa, antxeari baita egunero. Zein, Xenba! txarara orkestra. Jaidenean ere megafonia errege. Barrakak etengabe txotxona sosketatzen. Txotxona aukera ona, txotxona aukera ona, txotxona aukera ona, txotxona. Gure etxazpian beti burrumba festa, antxeari baita egunero. Zein? Isiltasuna. Gehiegizkoa. Tira, adiskideok, egoera berezi bat igarotzen ari gara, ezta? Eta festak alde batera uzten ari garen honetan, pena bada, ezta? Zer iruditzen festa plan improvisatu bat egiten badugu hemen? Bai. Txaranga, erromeria, herribazkaria. Mojito lehiaketa. Mirri, mesedez? Gluten gabeko mojito lehiaketa. Ai. Bakatu, Aixue, mugikorra soinuri gabe hobe, Ezta, orain ez da momentua eta. Mirri, baina... Badator txaranga! Txaranga! Epa! Ea txaloiek! Epa! Hau festa! Juta joi txaranga! Txilibiton? Tira, badakit. Erromeria egingo gura! Erromeria zaha, antxen ikusi nuen, neskatxa bat plaza, xoria baino ere, hariniago dantza, urasen bai polita, hain politi baza. Badakit, pilota partida, Barrene! Ahí va, ya Mirri! Eskerrik asko. Txapela, txirri eta mirri bikoteak eramango du. Txiribiton, txorongo. Ez alduk partida ikusi. Txiribiton, mondongo. Mirri, nik afaltzeko, festa guztietan bezala, vegetal York gazta krema apur batekin hartuko dinat. A lo loco. Eta ik? Banik, hamburguesa bikoitza,
gastarekin, eta hirugiarrarekin, eta patata razio doblea. Eta edateko? Albondiga. Eta txiribiton. Txiribiton grabe dago, baina zer egingo dugu? Zer egingo dugu hamburguesa batzuekin ez Grabe dago, txiribiton grabe dago, ez du txaranga nahi, baina... Ai, ama! Grabe dago. Pikachu! Pikachu? Barkatu, Pikachu mirri, ene traste horrekin biziatuta, kontxo, ikusten ikusten. Zenbat jende dago hemen, mirri. Mesutxo bat itxi zait eta bere ala, Barkatu. Barkatu, justu leidorren gaude, gero deituko isu, bale? Argazki bat bidale besu, eta moñoña? Bai, histori bat, Gero erakutsiko ditu. Bira xuna! Txirrinirri eta txiribiton! Eusko aurlaritzaren izenean, hori natzaizue izketan. Eredu lotxagarria ematen ari zarete euskal aurrentzat. Sakeleko telefono zikinoiek utzi derrepentean bestela 1000 euroko izuna ordaindu beharko duzue. Eta bide batez, abestu ezazue kanto polit bat. Niri gehien gustatzen zaidana. Paristik natorren. Barkatu, dei bat daukat. Paristik natorren! Artista bat naiz! Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik atorren artista bat aixi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. danborranik jotzen dut. Pron, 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 pron. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik atorren artista bat aixi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. biolinanik jotzen dut. Tiriri, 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 prom, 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 prom. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik atorren artista bat aixi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. turutanik jotzen dut. Tururu, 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 tiriri, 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 prom, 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 prom. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik atorren artista bat aixi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. txindatanik jotzen dut. Txindata, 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 txinda, txinda, txindata. Tururu, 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 tiriri, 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 prom, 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 prom. Eskerrik asko lagunok. Tira, festa planarekin amaitzeko, jolasa egingo dugu orain. Jolasa! Ai, niri txorri gustatzen zaizki jolasa! Txiribiton!
Jolasa, jolasa, jolasa eta jolasa. Nola izenadik gure xeba Tomasak. Tomasak! Mirri, ederki hasi gaitun, Mirri, baina, jolastu nahi dun, ala ez? Batzekia da, Astu naiz gero, jolastu nahi dun, bai, ala ez? Bai. Ea ba, gaur aulki jolasa egingo dugu, bai? Eta 3 partaide gaudenez, 2 aulki beharko ditugu, Mirri eta Txiribiton. Musika entzuten denean, dantza imarko dugu. Eta musika eteten denean, aulkia bilatu eta eseri imarko gara, bai? Aulkiri gabe geratzen dana, kanporatua izango da. Eta ondoren finala egingo dugu, aulki bakarraren gainean. Hor esertzea lortzen duena, garaile izango da, Mirri eta Txiribiton. Ederki eta zein da saria? Egia esan, ez zaidan saririk ekartzea bururatu. Noski ikestu alako irabaziko. Eta besteak zer, Axela untxarra. Ike karri du saria? Ibai adiskide ona, Txiribitonek badakielako nork irabaziko duen, ezta? Argi dago, Super Mirrik, ezta? Nik irabaziko dut? Munduko pailasorik onena naizelako, munduko politena, moñoñena, ausartena, onena, dantzari onena, nik irabaziko dut, eta kit. Mirri eta Txiribiton utzi txorakeriak alde batera. Jolasteko prest? Bai. Musika ba! Txabalek! Irabaziko du, Super Mirri txapeluna, nik irabaziko du. Ni eserina! Ai, jopela, semina, Txiribiton, atrebitzea ere, jopela eta matela semina. Ai, denek ikusi dute, Txirri. Nola Txiribitoneko ostikar eman didane, eta horregatik ezin izan dut irabazi. Bai, benetan, Egia da hori, Txiribitoneko ostiko eman dira? Bai, semina daukan, ai, ama. Bueno, tira. Ai. Lasai, Mirri eta Txiribiton, txanda hau gure artean liskarrik ez izateko, balio gabe utziko dugu txanda hau, bai? Baina hemendik aurrerakoak zorrotz, Kanporatua dagoena, kanporatua eta kitxo. Ulertuta? Bai. Txirri, Zer? badaki gauza bat? Zer? Asko soetu nago? Tira, prest? Bai. Musika! Txabalek! Mirri txapeluna. Berriz ere Txirrik esertzea lortuko. Txiribiton! Xepena, Txiribiton! Txiribiton! Ea deno batera! Ai, xepena, Txiribiton! Baina horrelako da bizika, Txiribiton! Bai, batzuetan horrelakoak... Launok. Niri ere pena handia ematen dit, bai. Baina Txiribiton, zer esan diago? Txanda hontan zorrotz kanporatu dagoena, kanporatu eta kitxo sentitzen dira Txiribiton. Bai. Horrelakoa da bizitza. Niri ere pena handia ematen dit, Txiribiton. Ea, Mirri, finala handirako prest? Itxen, Txiribiton. Gauzatxo bat. A fastidiarse. Mirri, finala handirako prest? Horren bai. Musika ba! Finala handia, txalo! Fuerte! Aburduritasuna! Mamma! Ole!
Eta aulkia, nun dago aulkia? Aulkia ikusi duzu? Nun dago aulkia? Aulkia? Fumando espero al hombre que yo quiero. Txirri, hemen dago aulkia jopelas. Eta hemen, irabaslea. Super Mirri! Ez, Mirri. Hemen gure lagunak oso listoak ditun eta irabazle izela bazekiten. Baina, irabazle tranpatia, ezta? Ba, non dago nire saria. Oh, gainera sari eske. Ba, bai. Txiribizon, baina. Guretzako? Wow! Eskerrik asko, txiribizon! Eskerrik asko! Eta bai! Mirri, ez aluen lehen da biziko saria nahi, Ara, gero emango diat, meriendatzeko. Aski merienda kaskarra. Bai, Mirri, lehortu malkoak, bai. Eta txiritonek ideia bikaina izan dik. Zuek ekarri aldituzue zapi zuriak, bai? Bala zai egone, txekarri estuenak, beti dauka gara xiriti tixorroak entzea, Eta bestela hartu jozue, hartu tanga eta txori, edo kaltzontzioa nahiari, edo kuleroak kendu, edo berritzai gona, galtzerdi batek ere balio du. Mirri, ulertu diten. Ulertu duzu ez da? Batera zapiak eta deno batera zapi zuriak! Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Bailazo aldrebesena, mirrik irtena, barreta isekarako batuk emena. Zoro jikita biurri, onelakoa da mirri. Txiribitonekin beti, pullak alkarri. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Zerbait asmatzen bat dugu, berak apurtu. Buzuzenan nahi bat dugu, berak okertu. Inongo gerrasirik ez du, guztiak lokartzen ditugu. Inor nahi badu aspertu, txirriri deitu. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Pelas. Mila esker, Tolosa. Ederki ari gara pasatzen ez da? Ba, orain amaitzeko, zer ari faltatzegu, zer da, Mirri? Palomita guztiontzat!
Ezin da. Hori ez, na, Mirri, ze falta da, bukaeran zer egiten dugu beti? Altza Felipe! Altza Felipe! Altza! Herri honetako alkate jaunari Italbidea alegratzera gaurtagun etorri. entzun herri maitea alaitu jendea Ez justo handirika gu hemen ikustea. alde egiko baitugu festa amaitzean Eta itzuliko gara hurrengo batean. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Hau, eskerrik asko Dolosa, zenera nio garen, mucho arribana! Eskerrik asko guzti hori etortzeatik! Eskerrik asko putako txaranga erra! Txalo bero bat! Eskerrik asko! Agurtu, noski! Bueno, ie para... Maialen! Hace festa gogoa daukagun, Mucho arribana, Dolosa! Aio!